Eskuak aurpegira darmatzala, bat-bateko azalduraz, tupusteko agerkunde bat izan balu bezala. Miresgarria litzaketela dio Montauk balitz. Juliari histeriko samarra iruditu zaion eta ezin ulertu duen larriduraz. Ez dutela Montauk ezagutzen aitortu diote. Ez dutela titulu hori inoiz entzun, eta berak emozio handiz argitzen die non Gislen ekialdeko muturrean dagoen herritxo bat dela Montauk. Hondartza eta Estatu Batuetako farolarik aintzinetakoa duena, eta hala ere berean Max Frisch izeneko suitzar idazlearen novela izenburua. Max Frisch ongi baino hobeto ezagutzen dute Juliek eta Martinek. Mirespen bat egiten duten idazletako bat baita. Schiller irakurri dute, Homo Faber euskeratuta dagoena. Demagun gaiten behar dudala izena, gizona Holozenoan, udazkena Pekinen, zailak edo jadu zikui mebrule. Aintzikeriak, baina novela guztiak irakurri zeuskatela. Uste zuten, eta halaz guztiz ez egiten deuz Montaukez. Ziur asko autobiografikoa dela idazleak Lon Gisledeko herritxo horretan neska halako batean. Gazte batekin bazen asteburua kontatzeko desioaren fruitua eta halako batean berriro aurpegia bi eskuez estaliz. Oh my god! Eska emozioz ume histeriko baten antzera saltotxoaz eginez eta bere zehenera etorrizkoa. Ea asma dezaken galdetu die, zein den Max Fritzen Lon Gisleden asteburua pasa zuen neskaren izena. Ezingo lukete asmatu, Lee.